taldeak saio berri batera gaur ekainak 21, ostirala, ez ditugu elkarrizketarik izango, baina bai izango ditugula ikusgai parlamentuko galderak. Nafarroako parlamentuak 1978ko San Ferminetako gertakariekin lotuta dagoen kereilaren alde dagoela berretsi du. Eta honen ingurukoak izango dira aste honetarako galderak. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1987an ikako kide Maili Egui hil zen Biarritzen, atxilotua izan berritan tren batek harrapatuta. Urte batzuk geroago, 1985an, Lasa eta Zabalaren gorpuzkiak Euskal Herrira iritsi ziren. Egun berean, baina 2003an Berria egunkariaren lehen zenbakia argitaratu zen. Eta bukatzeko 2011 urtean dozenaka lagunek Aurore Martin Batasunako kidearen atxiloketa eragotzi zuten Baionan. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuak 100.000 euroan atera du lizitaziora berako saihesbidea egiteko proiektuan. Osasun departamentuak baliabideak egokitu ditu udako eskarira eta 1.000 kontratazio baino gehiago egin ditu oporrak eta baimenak betetzeko. Errefuxiatuen nazioarteko gunean zehar erakundeak kalera atera da migratzaile eta errefuxiatu guztientzat justizia, errespetu eta oinarrizko giza eskubideen betetzea eskatzeko. Konponbidearen, elkarbizitzaren eta preso zein iheslarien etxeratzearen aldeko kalejira eginen du sarek uztailaren 4an. Iruñeko udalaren haur, nerabe eta familientzako prebentzio programa bizikleta konpontzeko lanak moldatutako 12 bizikleta erabiltzen ari da. Sarasete pasealekuan 150 metro karratuko karpa bat egongo da San Fermin jaietan bertako produktuak sustatzeko eta saltzeko. Laxoa txapelketako finala urdenak larun batean jokatuko dituzte Arraiozen eta Donezteben. Arizkunen txopo goratzearekin abiatu zituzten atzo herriko bestak. Errepasatu dezagun gaurko eta asteburuko agenda. Ostiralean alde batetik, Itzalen tektonika eta Galbaea liburuen aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Itxaron Bordak bere azken lana Itzalen tektonika aurkeztuko du eta Gotzon Barandiaranek Galbaea. Karrikiri elkartean arratsaldeko 7etan izanen da. Beste alde batetik, Hor taldearen kontzertua egongo da Zaldiko Maldikon. Hor taldeak kontzertua egingo du Zaldiko Maldiko elkartean. Ahotsa, teklatua eta kontrabaxuaren doinuak arratsaldeko 8:30. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, udari aurre egiteko 1.154 osasun langile indartu diren arren, horrek ez du eragozten 115 ohe ixtea. Dominguezek iragarri du ordutegiak eta baliabideak egokitu egingo direla udarako, oporrak bete ahal izateko. Arreta goizez bakarrik izango da hiriko osasun zentro guztietan, Tutera ekialdean eta mendebaldean izan ezik, arratsaldeko txandarekin. Argazki nagusian, Arrasatek besteak beste Amets Arzaiuz, Julio Soto eta Urko Gartzia bertsolarien maitasuna jaso du Antsoaingo frontoian. Titularrean Jagobaren azken bertsoa. Erdiko berrian, Pradalesek Eusko Jaurlaritzaren agintea hartu du, 1.000 milioi osasunean iragarriz. Goiko berrian, Nafarroak urtegiak beteta dituela uda bero eta lehor baten aurrean. Eskuineko berrietan alde batetik, batez besteko soldatak erosteko ahalmenaren 6 puntu galdu zituen soilik 2022an. 29.189 eurorekin.
Beste alde batetik, Nafarroak aurten etxebizitza gune tentsionatuak izendatu ditu. Jarraian, Ogasuneko datuak eskuratu zituen funtzionario baten kondena ezeztatzen dute. Gainera, karpa Sarasaten, Sanferminetako bertako produktua sustatzeko. Hori koloreko berrietan, batetik Zangotzarako Oinez 2024ak jada badu abestia. Bestetik, Espainiak Italia gainditu du eta multzoko lehen postuan sailkatu da. Amaitzeko, Agustina Otero Oteiza Museoan. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroak 159 OE eta hiriko osasun zentroak itxiko ditu uda honetan arratsaldez. Horrela, osasun sailak langileen oporrei eta ordezkapenei aurre egin nahi die. Argazki nagusian, Nico Williams iruindarrak Italiari egindako gola ospatu du bere ekintza ugarienetako batean. Titularrean, final 8-renetara. Eskuineko berrietan, alde batetik industria sektoreak Nafarroako soldata handienak ditu. Beste alde batetik, argazkian, Carlos Ardanaz bere emazte Maria Garziaren laguntzarekin. Carlosen hitzetan, geratzen zaidan denbora duintasunez bizitzea besterik ez dute eskatzen. Goiko berrietan, batetik Tigre Eltxoa foru lurraldean zehar edatzen da. Bestetik Patxi Bizkertek bere opera prima filmatzen du. Azkenik San Fermin erdia bihar 1500 lagun izena eman da. Gara egunkariaren argazki nagusian, Peio Otxandianok Imanol Pradales zoriondu du EAEko lehendakari izendatu ondoren. Titularrean, Pradales lehendakari da jada Urkulluri eutsi zion itunarekin. EAJaren eta PSEren hautagaiak gehiengoa erabili zutenak lekukoa hartu du lehendakaritzan gidoia betetzen den eta EH Bilduk herri akordioak lortzeko aukera zabalik uzten duen saioan. Bihar karguaren zina egingo du. Erdiko berrian, Confebasken patronala gatazkengatik kexu da, baina soldatak ez dira KPI bezala hazten. Beheko berrietan, alde batetik, iritsi da atalean, Fermin Muguruzak mundu mailako bira iragarri du 2025erako. Bestetik, Netanyahuren haserrea piztu du orain armadak. Hamas Gazatik desagertaraztea ezinezko misioa dela aitortu zuen Israelgo armadako bozeramaile Daniel Agarik elkarrizketa batean. Berriaren titular eta argazki nagusian, Pradalesen aldia hasi da. Eusko Jaurlaritzako 8. lehendakaria da politikari jertzalea, EAJaren eta PSE-eren botoi esker. Eusko Legebiltzarrak gehiengo osoz izendatu du Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakari eta lekukoa hartu dio Inigo Urkulluri. Beheko argazki nagusian Rita segatu dugu. Honen hitzetan, piramidearen behean doana patriarkatua da. Hortik kentzen badugu eraikin osoa desegin egingo da. Honen eskuineko argazkian Luis Garzia eta Lukas Etxeberria ditugu, Lazarraga elkarteko kideak direnak. Hauen hitzetan, Gasteiz antzokiaren aldeko plataformaren mobilizazioek lortu dute arazoa agendan sartzea. Ezkerreko berrietan, alde batetik, olatu euskarafoboa salatu dute Galdakaon. Bestetik, jakin jardunaldiak memoriaren ahotsak. Historia hurbila eta oroimena jorratzeko moduez hausnartu dute Usurbilen. Bukatzeko, goiko berrian, Fermin Muguruzak nazioarteko bira bat egingo du heldu den urtean. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Eskabideanek eta Amaia Aldanondok egin dute 2024ko Nafarroa Oinezaren kantua. Marina Lameiro zinemaigileak egin du Zangotzako ikastolako haur eta familiekin batera abestiaren bideoklipa. Eskuineko berrietan, alde batetik San Ferminetan Nafarroako produktuen azoka jarriko dute Sarasaten. Ekainaren 29tik uztailaren 14 arte egongo da zabalik goizeko 11etatik gaueko 11etara. Beste alde batetik, Aemet Nafarroako Paloma Castroren hitzetan, udaberria arrunta izan da, eta uda ohi baino beroagoa izango da. Gaur hasiko da uda. Hartara, udaberriko eguraldiaren balorazioa eta udakoaren iragarpena egin du gaur Aemetek.
Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Udako lehen eguna hodei ugarirekin eta euriarekin hasiko dugu. Batez ere ipar partean non zaparradak mardulagoak izango diren goizean goiz. Orduek aurrera egitearekin batera atertzera egingo du. Arratsaldean bereziki eta hodeiak gutxituz joango dira. Hegoaldean arratsaldea eguzkitsua izango da, baina iparraldean altxatzea gehiago kostako zaio. Hasieran mendebaldeko haizea ibiliko da kostaldean. Ondoren ipar mendebaldera egingo du, eta tenperaturak atzokoen antzekoak edo apur bat altuagoak izango dira. Larunbatean eguna ostarte batzuekin hasiko dugu, baina goizean erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugarituz joango dira. Orduek aurrera egin ahala, hodei trinkoagoak ere iritsiko dira eta euria egingo du iparraldeko txoko batzuetan, batez ere arratsaldetik aurrera. Hegoaldean giroa argiagoa izango da eta bustitzeko probabilitatea oso txikia. Haizea ipar mendebaldetik finkatu eta indartu egingo da eguerditik aurrera, eta tenperaturak ildo beretik jarraituko du. Igandean hodeitza trinkoagoa eta orokorragoa izango da. Behe-hodeiak nagusituko dira eta Kantauri isurialdean euri txikia egin dezake. Baliteke Araba eta Nafarroako erdialdean ere euri pixka bat egitea. Azken orduetan hodeitza saretu liteke. Temperatura maksimoak 20 gradu ingurukoak izango dira. Beno, horreko ostegunean, San Fermin 78 gogoan elkarteak landutako mozio bat aurkeztu zen parlamentuan, Euskal Herria Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin taldeen bitartez, eta horraren ikusteote argi geratu zen, ezta? Bai Geroa Bairen bozeramaila, zein gure bozeramaila Arantxa Izurriagak ere, aipatu zuen gu mezulari hutsak ginela, mozio hori ona ekartzerakoan, mozio hori aurrera atera zen, beraz gure balorazio orokorra, noski positibo da. Mozio horretan 3 puntu onartu ziren. Lehenengoa zen frankismoaren krimenak gizateriaren aurkako krimenak direla aitortzen da, parlamentoko hori aitortu zuen. Bigarrena zen Germán Rodríguezen sendiak aurkezutako kereiari babesa adieraztea, hori ere onartu zen. Eta hirugarrena izan zen eskuin muturreko eta indarkeria polizialeko biktimei errekonozimentua onartzea eta nolabait aurrera pauso horietan segitzea. Eta hori ere onartua izan zen. Beraz, balorazio orokorra positiboa. Guk biktima guztientzat egia, justizia eta erreparazioa eskatzen dugulako eta badirelako biktima asko, gaur-gaurkoz oraindik ere, ez dutenik ez erreparaziorik, ez egirik eta ez justiziarik. Beraz, gure balorazio positiboa da. Kontigo Zurekin koaliziotik modu positiboan ikusten dugu mozio honen onarpena. Nafarroako parlamentuak bere babesa berresten dion 18ko San Ferminetako gertakari buruzko kereiari. 1978ko krimenak gertatu zirenak azkenean 100 zauritu eta Germán Rodríguez hildako ere eragin zituztenak, horiek ezin dira modu aislatu batean ulertu, azkenen kontesto baten parte dira, eta aipatu bezala aurreko ostegunean onartutako mozioan esaten genuena zen frankismoaren krimenak gizateriaren aurkako krimenak direla, eta hori da nolabait
adieraztera eman nahi genuena. San Ferminetan, 1998ko San Ferminetan gertatu zenaren harira, iruditzen zaigu garrantzitsua dela pasaden maiatzaren 30an egon zen ekitaldia. Nafarroako gobernuak lehen aldiz onartu baitzituen eskuin muturreko eta indar polizialetako hainbat biktima. Horien artean, 12 biktima onartutako edo adierazpen horretan egon ziren 12 biktima hoien arteko 3 ziren 1978ko San Ferminetako 3 zaurituen biktimak edo zeuden hor. Gogoratu behar da, San Fermin haietan 300 zauritu egon zirela, hoietatik 11 balaz zauritu zituztela, hildako bat ere egon zela, Germán Rodríguez, eta beraz, oraindik ere biktima asko daude onartu gabe eta onartzeko daudenak. Aurrera pausak ematen ari dira, errekonozimentu horretan, eta hori guk uste dugu garrantzitsua dela, baina esan bezala ez da bakarra errekonozimentua da, egia eta justizia ere behar dute. Horregatik, lehen aipatu dudan bezala, Germán Rodríguezen sendiak aurkeztutako kereiaren aldeko bozka ere eman genuen noski, eta pozten gara mozio hori aurrera atera izanaz. Gure ustez, gertakari horiek gerra zibilean, frankismoan, trantsizioan eta ondorengo urteetan gertatuakoak bezala, erakundeen errekonozimenduarekin biktimen eta haien senideen erreparazioa eta kaltean ibiltzeko pausoak ematen dira. Eta gure ustez oso garrantzitsua da pauso horiek ematea. Zehazki, 1978ko San Ferminetako gertakarietan, poliziak 7.000 tiro baino gehiago erabili zituen istiluen aurkako materialarekin eta 130 tiro baino gehiago benetako balekin. Gertakari horiek gizateriaren aurkako krimenak direla uste dugu eta horrela aitortu behar direla uste dugu. Azken finean, Estatu Espainoleko transizioan, Franco diktadoreak esan zuen bezala, dena lotuta utzi nahi zuen, horrek esan nahi du lege asko daudela, krimen horiek nolabait ondorori gabe geratzeko gelditu ziren lege asko daude, amnistiaren legea dago, adibidez, 1977ko amnistiaren legea dago, justizia izatea eragozten duena, sekreto ofizialen legea dago, egia berreskuratzeko oztopo dena, eta hori bezala badaude hainbat lege eta hainbat traba juridiko, dago botere judiziala ere bai, badakigula partida jokatzen duela, eta beraz, oraindik ere asko dago egiteko. Lege asko desegin beharko lirateke, eta beste berri asko onartu beharko lirateke, esan bezala, biktima guztientzat egia, justizia eta erreparazioa onartzeko. Gai honetan, garrantzitsuena da egia, justizia eta erreparazioko eskubidea bermatzea biktima guztiei, indarkeria guztien biktimei, zehazki. Gure erkidegoan, Nafarroa, aitzindaria izan da memoria politika publikoetan. Zuzenean, 16/2019 lege forua onartu zenetik. Lege honekin, biktima horien errekonozimendurako eta erreparaziorako eskubidea aitortzen da, ez? Eta lege honen biktima horiek aintzat hartzen dituzte batzorde batean sortzen du. Baita biktima horiei kalte ordain ekonomikoa ematea ahalbidetzen duena ere. Orain dela gutxi, Nafarroako gobernuak 12 biktima aitortzeko beharrezko ekitaldi bat egin zuen, eta gure ustez antzeko izaera ekitaldi egon behar dira gure lurraldean, eta estatu mailara ere eraman behar dira. Gure ustez, justizia mota hori eskuratzeko aukera bermatzeko neurri gehiagirrik onena da Nafarroako legealdia, ez? Eta, beste autonomia erkidegoak lege honen pareko bat sortzeko uste dugu guztiz beharrezkoa dela. Aste honetan gai librea aukeratu dudana da Larrae, noski, Larunben Arriaundi izeneko muinoan aurkitutako lehenengo mendeko aldare hori, ezta? Eta pasaden asteburu honetan Aranzadik azaldu duena, garrantzi handiko aurkikuntza bat dela iruditzen zaigu, eta gaina prozesua bera ere oso polite izan da. 2010 urtetik Aranzadik gidatuta, Bolondres
talde bat aritu delako hor indusketa lanetan, eta esan bezala lehenengo mendeko aldare bat aurkitu da. Aldare horretan, denok dakigun bezala, latinez idatzita dago, baina larrae euskal divinitateari eskainitako aldare bat da. Iruditzen zaigu hori gure historiarako aurkikuntza oso garrantzitsua dela. Hemen Nafarroan bereziki askotan esan izan delako, erromatarrek iritsi aurretik hemen ez zegoela ezer, ematen zuen gure herria etzela bere hortan, zibilizaziorik ez zegoela erromatarrak iritsi arte, eta Arantzadi bereziki azken urtetan egiten ari den lan guztiarekin oso argi dago hemen herri bat aspalditik dagoela, bere sinismenekin, bere ohiturekin, bere antolakuntza ereduekin, eta honelako aurkikuntza garrantzia handia dute gure historiari buruzko informazioa emateko. Eta gainera, esan bezala herritarren eskutik baldin bada, areta politiko eta garrantzitsua da. Pasaren astean, Nafarroko Parlamentuko osoko bilkurak gure talde parlamentarioak aurkeztutako ebazpen bat onartu zuen. PSN, H Bildu, Geroa bai, eta Kontigo Zurekin aldeko botorekin, eta UPN, PP eta Voxen kontrako botoekin. Ebazpenean jasotzen denez, ganberak balore errepublikanoekiko konpromiso irmoa erakusten du. Kontigo Zurekin uste dugu 1978an gaizke deitutako trantsizioan herritarroi trikimailu edo tratu bat aukeratu arazi zigutela. Aukeratzeak monarkia edo diktadura eredu batera itzultzearen artean bozkatzerakoan, ez? Eta, argi dugu gaur egun 2024an uko egiten diogula inoren meneko izateari. Espainiako monarkia ustelkeria sistematikoari lotuta dago eta bortza ezintasuna eta ardugabekeria bezalako oinarriek babesten dutela, ez? Eta gure ustez, gaur egungo gizartean ez dago lekurik honeko horrelako instituzio bateri, ez? Gure ustez, 19. mendean estatu buruzagitzaren eredu hau sarkituta dago. Hau da, monarkia zarkituta dago. Eta monarkiaren edo republikaren artean erreferendum konstituzio bat egiteko urratsak eman behar dira. Eta gure ustez, beharrezkoa da pauso horiek ematea urte hauetan. Gaurkoz hau izan da dena. Hurrengo astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu oso ona pasa, agur! Hezkuntzain arteko, ertzetik eraikitzeko, zango, bidaitola. Badator, lehen eguzki printza, bernatu da eguna euskaraz, gure aurreneko izan, belaunaldiak batuta, hause da gure mintza, onatzango zaldeko, eskriboarintza, gure hizkuntza indartzeko, ertzetik eraikitzeko, zangotzako ikastola sustatzeko, gure txikiak handi egiteko, gure hizkuntza indartzeko, ertzetik eraikitzeko, zangotzako ikastola sustatzeko, gure txikiak handi egiteko. Ez gure inorria, piztu da dila aurriko iturria, hause da ondorengoen irria, aditu Euskal Herria. Piztu, orain da garaia, piztu, baliabidea, piztu, zirte dozak, piztu, auzolanak, piztu, denok
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.